Herritarrek kezkaz begiratzen dute kanpora, hori nabarmendu du azken EITB Focusek. Gerrak, nazioarteko segurtasunik ezak eta lehia ekonomiko globalak areagotu dute zaurgarritasunaren pertzepzioa. Eta indartu egiten dute, Europa indartsuago baten aldeko babesa, bai militarki, bai industrialki. Azken EITB Focusek kanpoan gertatzen denari gero eta arreta handiagoa jartzen dion gizartea islatu du. Gerren eta nazioarteko ezegonkortasunaren inguruko kezka areagotu da, eta gehiengo zabal batek uste du munduak gatazkatsuagoa izango dela datozen urteetan. Ziurgabetasun globalaren sentsazio oso hedatua islatzen du EITB Focusek. 4 pertsonatik 3 uste dute munduak okerrera egingo duela datozen urteetan. Erdiek baino gehiagok uste dute Europak gehiago inbertitu beharko lukeela defentsan, naiz eta horrek baliabide publiko gehiago erabiltzea ekarri. Babesa bereziki handia da 35 urtetik beherakoen artean eta 65 urtetik gorakoen artean. Inkestak begirada geopolitikoaren aldaketa ere erakusten du. 4 pertsonatik 3 uste dute Europak ez lukeela hain estatu batuen menpe egon behar bere segurtasuna bermatzeko eta beste potentzia batzuekin harremanak sendotu beharko lituzkela, Txinarekin kasu. Baina kezka ez da militarra bakarrik. Herritarrek zuzenean lotzen dute Europako egonkortasuna, ekonomia eta industria sarea babestearekin. Gehienek uste dute Euskadik eta Nafarroak Europa indartsu bat behar dutela enpresak, enplegua eta industria babesteko. Eta hor, inkestaren beste ideia garrantzitsu bat agertzen da. Enpresen sustraitzeak garrantzia du. Oso babes zabala dago estrategikotzat jotzen diren industria eta enpresei eusteko diru publikoa bideratzeko. Eta formula gogokoena ez da esku hartze publikoa edo pribatua soilik, erakundeen eta enpresen arteko lankidetza baizik. Nazioarteko ziurgabetasun testuinguru hori gorabehera, herritarrek positiboki baloratzen dute beren bizi kalitatea. Eta batez besteko notak 7tik gorakoak dira bai EAEn, bai Nafarroan. Hori bai, 3 dira kezka nagusiak, etxebizitza, osasuna eta segurtasuna. EITB Focusek marrazten duen gizartea gero eta arduratuagoa dago beren mugetatik kanpo gertatzen denaz, eta babes handiagoa eskatzen du bai defentsan, bai ekonomian eta industrian.